4 kilo kokaina, 3 kilo haxix, 8 litro metanfetamina, 77 gramo ketamina, 1.300 marihuana landare, eta zerrendak segi egiten du, Azken pare bat urtean Getxoko komisaldegiko ertzainek atzeman dutena da hori, edo atzeman dutenaren inventarioaren lagintxo bat. Joseba Exposito, ertzaintzaren Getxoko unitate burua, egunon. Egunon, bai. Bilboko estudioan zaudezu, zen moduz asteburua, Joseba? Pues ondo joan da, bai. Aipatu dugun zerrenda horri ezer erantzi aldiozu, azken egunetan? Asteburuan ez, bai, pasadan martitzenean, ia landare marihuana harrapatu genituen Urdulizeko faktoria batean. Pentsatzen dut, 1.000 landare atzemate hori ez dela ausaz egiten, ez dela kasualitatez egiten, atzean egun, aste eta segurazko hilabeteetako lana egongo da, edo? Bai, investigazio bat egin zuten nire lankideek, eta emaitzak hor daude 2 atxilotu eta 1.000 landare. Droga kontsumoa ez da, urte sasoi jakin bati esklusiban lotutako fenomenoa, baina irratian gertatzen zaigu, sarriago hitz egiten dugula udan, segurazko jaien eta aisialdiaren espazioak eta abaguneak ugaritu egiten dira, eta guri behintzat gehiago tokatzen zaigu, ez dakit zuek ere, zuen operazio kopurua eta handiagoa den udan, edo ez dio zuen horrelakorik igertzen. Berdin antzekoa izaten da, urtean zehar egiten dugu lana eta ez dugu nabaritzen, egia da jaiak direla eta agian kontsumoak pizka bat gora egin dezakela, baina urte osoan egiten dugu lan berdin. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan haxixa eta marihuana dira gehien kontsumitzen diren drogak, alde handiarekin, baina kokaina eta anfetamina ere hor daude. Zein da erabileraren argazkia, sustantziei dagokien, zein dira gehien erabilenak eta aldeak? Zuk esan duzuna bezala, haxixa eta marihuana dira, baina alde oso batean, eta gero ja kokainak, espizak eta metanfetaminak, baina ja oso gutxiagotan. Eta zenbat kontsumitzen da? Alegia, Euskal Herrian, albo herriekiko eta oro har mendebaldeko Europarekiko eta erkatuta, zer gaude? Bataz besteko kontsumoan edo zein dituzu datuak? Alegia, ez dakit, pertsona helduen artean zenbatek kontsumitzen ditu drogak? Nire ustez, ez ditut datu osoak, baina ez dut uste hemen inon baino gehiago kontsumitzen denik, nire uste dut berdin antzean kontsumitzen dela, non hemen begiratuta. Zuen eremua, lanerako eremua, Getxo eta Uribe kostan dago, droga mugimendu handiena, ez dakit lotuta ote dagoen, populazio horik eta handienarekin, ze Getxo eta Uribe kosta zaintzen baldin badituzu zuek, Uribe kostan Plentzia, Gorliz, Barrika, Urduliz, Sopela, Berango eta Lemoiz hartuta, herriko eskorra dira horietako batzuk, baina Getxo da handiagoa, ez dakite zein den zuen esparru horretan, droga kontsumoan eta trafikoan kopuru handienak dituena. Udalerri guztietan egin ditugu operazioak, egia da, Getxo, oharkabean lan egiteko leku hobeagoa dela, eta horretan salmenta gehiago detektatu ditugu, eta inkautazio gehiago egin ditugu ere bai. Baina herrialde guztietan, udalerri guztietan egin ditugu operazioak. Oharkabean aritzea saritu zarete, ez dakit horrek ote duen loturarik, duela pare bat hortetik, 2023-tik, herritarrekin abiatu duzuen elkarlanarekin. Ze herritarren abisuek lagundu izan dizuete, sarritan, zuen operazioetan, ez da? Eta herritarren informazioari esker lortu izan duzu droga atzematea. Nola da lan hildo hori? Egia da, lankidetza osoa importantea dela guretzat,
Hor, 2023 urtean, adibidez, Romoko auzokideek gure presentzia eskatu zuten beraien auzoan, droga gehiegi saltzen zela eta, ezta. Informazioa guk landu egin genuen eta ikusi genuen hori egia zela eta hortik aurrera ja tabernetan sarrerak eta meaketak egiten hasi ginen eta hortik aurrera jendeak zuen laguntzarekin gugana informazio gehiago ematen hurbiltzen da eta hortik atera dugu guk inkautazio egin ditugun guztiak, beraien laguntzagatik. Eta nola jotzen dute herritarrek zuengana? Telefonoz deitzen dizuete, zuengana joatzen dira, ez dakit lehenetxe egiten zaituztete udaletxera edo joan beharrean, zuek landu egin duzu harreman hori, ze tipotako informazio ematen dizuete? Denetari daukagu, jendea uniforme duen gana joaten da, kontatzen digute, baina badago beste pertsona batzuk nahiago dutela komisaldigira hurbildu gure ertzainetxera, han harrera ematen diogu, informazio hartzen dugu eta landu egiten dugu. Etorri ez badute nahi, telefonoz ere arreatzen diegu eta beraien nahi duten leku batera hurbiltzen gara eta beraiekin hitz egiten dugu eta gero informazio guzti hori kontrastatu egiten dugu, ezta? Diskrezioz arituko zaretela pentsatzen dut, jakina, herritar batzuei, etzai ondo irudituko, beste herritar horiek zuengana jotzea, ez dakit, salatari direla ere esango dute zenbaitek? Ez dut uste hori horrela izango denik, ezta? Ze guztiontzat ona da hori, zen eta guk kaletik entzen dugun droga, osasunerako ona da, eta ez dut uste norbaitek hori txartu ikusiko duenik. Baina, egon daiteke. Beraz, herritarren laguntza erabili duzue zuen operazioetan eta, ez dakit horrek kuantifikatzeko moduko inpaktu bat izan duen. Alegia, herritarren abisuak jasotzen hasi zinentenetik lehen baina droga gehiago atzematen duzuen, edo? Bai, begiratu guk beti egin dugu lan gai esparru horretan, eta hobekuntzak 2023tik gora joan dira, eta ja 2024 urtean asko hobetu dugu. Informazio edukitzeak eta gu bere esperientzia hartzeak horren lagundu egiten digu. Ez dakit, badakit, aipatu diguzu datu zehatzak ez dituzula eta agian pertzepziotik edo hitz egin beharko genuke gehiago, eta egia da hor pandemia urteak geure bizi moduan erabateko aldaketa eragin zuela, baina azken urteotan zuek atzemandako kopuruei begiratuz gero eta zuek duzuen informazioari erreparatuz gero, ez dakit bilakaerarik ote dagoen drogen kontsumoan eta salerosketan, gora doan, mantendu egiten den, zuek ze pentsatzen duzue? Gora joango dinik ez dut uste, agian mantendu egingo da, eta saiatuko dugu hori bera egiten, ezta, gizartearen laguntzarekin, ertzaintzaren laguntzarekin, eta beste instituzioko esparruetako laguntzarekin ere. Sarreran aipatu dugu, zuek, esan ari gara, aritzen zarete Uribe kostan eta Getxon, beraz, jende dezente bizi den eremua da, baina Euskal Herriko zati oso txiki bat, eta azken 2 urteetan eremu geografiko horretan, 4 kilo kokaina, 3 kilo terdi hasiz pasa, 2006 esan dugu, ezta? 2006 esan dugu hasieran, ezta? Bai. 17 kilo marihuana, 8 litro metanfetamina, 17 gramo ketamina, oraintxe esan diguzu atzeman berri dituzuela 1000 landare marihuana. Ez dakit, kuantifikatzerik aldago dirutan zenbat den zuek azken 2 urteetan atzemandako droga kopurua? Zaila egiten zen niri egitea dirutara transformatzea hori, baina esan aldudana ere bai 2 urte horietan 80.000 euro ere okupatu ditugula. Errentagarria da eta dirua ematen du hori argi dago. 80.000 euro dirutan? Dirutan, bai. Dirutan. Eta gainera, ez dakit zuek atzeman duzuen kokainaz ari baldin bagara adibidez, 4 kilo kokaina aipatu ditugu, ez dakigu kokaina hori txikizka saltzeko prestote zagoen, edo kopurua handia zen eta gero pikatu egingo duten, edo beste sustantzia batzuk nahastuko dituzten horri
are tekin handiago ateratzeko? Bai, guk 4 kilo horietatik 3 eta piku bloketan zen, eta beste guztia ja, pues, saltzeko prest. ezta? Bai, saltzeko prest. Zuk esan duzu bezala, kuantifikatzeko kokainanen gramoa 50 euroan edo saltzen da, eta pues, bakoitzak egin dezala bere hausnarketa hor, ezta? Bai, kalkulagailu eskuan dugu, eta 1000 euro asko ateratzen dira. Eta 3 kilo hoietatik, zuek blokean atzemandako 3 kilo hoiek zenbat bihurtu daitezke kalean? Alegia, gero adulteratu egiten dute, duten salgaiaren etekina handitzeko, eta gehiago saldu alizateko, gara? Bai, saltzailearen arabera, pues, proportzio batzuk erabiltzen dituzte. Batzutan kantitatea handiagoan eta beste batzutan txikiagoan. Eta, aipatu diguzu elkarrizketa hasieran nola Urdulizen zen, ezta? Joan den Martitzenean, Urdulizen, ala? Bai. 967 marihuana landare atzeman zenituzten. Eta esan diguzu hilabetetako ikerketa lana dagoela. Pentsatzen dut, eguna bera berezi izango dela zuentzat, ezta? Hilabete horietako lanaren ostean, eguna iristen denean, eta lekura joatea, egun berezi izango da zentzu guztietan. Bai, pues lanaka bere premioa ere behar du, eta pues, hor ikusten da pues, lana egiteak merezi duena, ezta? Rentagarritasuna ateratzen dio guk horri. Eta esperotako aurkitu altzen duten hor, altzen egiten zehazki ze aurkitu behartzen duten, Urdulizko gune horretan, ez dakit faktoria zar bazen, edo ez dakit landaguneko txoko bat, edo non zituzten landare horiek? Faktoria lantegian txeko batean zituzten, eta, pues, 1000 landare inguru hartze ez genuen espero, baina bai, kopuru handi bat egongo zela. Eta zu armauk ere aurkitu omen dituzue beste operazio batzutan? Bai, lau inguru, uste dut, bai. Eta zenbat atxilotu? 36 atxilotu egin ditugu, eta horietatik 6 espetxeratu egin dituzte. Eta gainontzeko 30ekin pentsatzen dut auzibideak irekita izango dituztela, ala? Hori da, hor dago hori, eta bihar, pues, epaiketa datornean, pues, erabakiko dute epaileek zer nolatan geratzen den hori. Lehen esan diguzu, herritarren abisuei jarraiki eta, tabernetan eta egin izan dituzuela bilaketak, pentsatzen dut etxeetara ere joango zaretela, horretarako baimenak eta eskatuta noski epaile jendeei eta nola izaten da ohiko jarduera zuenean? Astero egitea dituzu horrelakoak? Astero gustatuko litzaiguke astero egitea operazioak, baina zuk esan duzun bezala denbora daramate, eta pues, behar du gauzak aurrera eramateko gauzak ondo egin behar dira, eta ez dugu astero egiteko gaitasunik. Lan egin behar dugu, landu egin behar ditugu, eskarek egin behar dira, ikerketak egin behar dira, eta gauzak onera eramateko, ezta? Eta horrela egiten dugu lan. Oharkabean lan egiteaz ere aipamen bat egin diguzu, esan aldi ezagukezu zuen lan eremuan, alegia Getxon eta Uribe Kostan, oharkabean aritzen den zenbat agente dituzuen, edo hori informazio hori ezin diguzu eman? Hori guretzat gordeko dugu, hobe da inork ez jakitea, nola egiten dugun lan. Aizu, eta nork saltzen du droga? Ez dakite, batetik egongo da noski tabernan, edo kalean, edo etxean, ez dakite txikizka saltzen duen pertsona egongo da, edo taldeak, gero pentsatzen dute ez dela pertsona bere izango kopuru handiak ekartzen dituena, nola hori da gure aurriritzietan oinarrituta esango genukeena, nola antolatzen da saltzeko egitura hori guztia? Denetarik dago. Kaletan saltzen dutenak, tabernetan saltzen dutenak, eta egia da horiei norbaitek ekarri behar diela droga, ezta? Handia duenak ertaindu egiten du, eta txikitu egiten du droga, eta ekarri egiten du, ezta? Azkenean bezeroarain gaino, ezta?
Eta zuek noski berez errazagoa izango da, bezeroengandik gertuen dagoen katebegi hori kolpatzea, zenbat eta gorago zailagoa izango da, esan diguzu, 36 pertsona atxilotu dituzuela, eta horietatik 6 espetxeratu egin dituzte. Noraino iritsi zarete? Goraino iristea ez da erraza izango, baina zuen helburu hori izango da noski? Bai, gu horretarako gaude eta ez dugu baztertzen ez txikia, ez handia. Osea, aldugun lekuraino heltzen gara eta bueno, hor ikusi dezakezu, orain dela gutxi egin dituzten operazioak, ezta, Bilboko txendegiak egin du operazio handi bat, Sestako ertzaintzeak beste bat eta Tolosakoak beste bat. Heltzen gara goraino ere bai. Pentsatzen dut, dena interkonektatuta bai dago, droga salerosketa eta diru zuritzea ere lotuta dago, ez dakit horri nola erreparatzen diezuen, zuen operazioetan, hori ere lotuta egongo da, ezta? Bai, gu dena begiratzen dugu, eta gure eskaerak egiten ditugu, eta ja hor gai hori espezializatutako jendeak lantzen du, eta bai lantzen dugu, jorratzen dugu hor ere bai. Eta droga saltzaileen artean gatazkarik ba alda, alegia, bakoitzak duen eremuaren ertzetan sortu daitezken gatazkarik, edo oharkabean pasatzen zaizkigu, edo izan badira, edo estatuko bat mantentzen dute? Egongo dira. Ez dut uste beraientzat ona dela hori azalaratzea, zen eta azalaratzen badute, gu adi egongo gara eta ikusiko dugu hori, eta iaia, baina ez dugu hemen nabaritu hori. Aurtengo udan tokatu zaizkigu, txakurrekin droga kontrolak ikustea, Bilboko intermodalean, zuek erabiltza dituzue txakurrak horretarako? Bai, operazioa guztietan erabiltzen ditugu, zen eta beraiek gorde egiten dute droga, eta bai, lankidetzan aritzen gara gure lankidekin, eta bai, eskatzen ditugu eta lan egiten dugu beraiekin. Aizu, eta zein izaten da protokoloa behin droga atzeman da? Pentsatzen dut hori suntsitu egingo dela, edo? Lehen aldiz, epailera eskatzen dugu baimena analizatzeko, eta hortik aurrera bai, suntsitu egiten da. Eta nork nola suntsitzen du? Ertzaintzak berak hartzen du bere gain lan hori? Ez, guk segun eta zein motatako droga, guk ez dugu hori egiten, sanitatekoek egiten dute. Asko ez dela, eta izan ohi ditugu tarteka marteka, ailaketek elkartekoak izan genituen hemen, ez dakit ezagutzen dituzun, horiek droga kontsumo arduratsuaren alde lan egiten dute, eta herriz herri ibiltzen dira doako testak eskainiz, eta esan ziguten aurriritziek edo esamesek diotenaren kontrara, beren testetan atzemandakoa da, kokainari dagokionez adibidez, 185% purutasuna izaten duela bataz beste. Ez dakit zuek hori ere kontrolatzen ote duzuen, atzemandako drogaren purutasuna eta neurtzen ote duzuen? Maitzak sanitatek bidaltzen dizkio epaileari. Eta hor berak ikusten ditu zeintzuk diren purutasunak, eta horren arabera beraien epaiketa egiten dute. Gizartea kontzientea alda, drogarekiko harremanak sortzen dituen arazoez, eta esan diguzu, zuek bide berri bat abiatu duzuela, joan deneko pare bat urtean, herritarren kolaborazioarekin, droga saltzaileak eta jazartzeko, zure ustez gizartearen jarrera gai honekiko nahikoa kontzientziatu aldago? Bai, nik uste dut baietz, bere ikusten dute hori, ez dutela nahi droga kalean, eta gugana etortzen dira, eskatzera, beren keskak argitaratzera, eta eskatzeko, horiek hortik kaletatik kentzeko. Osea, bai uste du baietz. Joseba Esposito, ertzaintzaren Getxoko unitate burua, eskerrik asko emandako azalpenengatik, ez dakite azken mezu bat utzi nahi diguzun, edo? Bai, nik esan nahi dudana da, gizartearen lankidetza oso ona dela, eta hori dela importanteena. Nahi duenak hor gaude, Getxon, eta dozein ertzainetxean, eta informazioa helaraztea garrantzitsua dela denontzat.
Getxoko komisaldegian herritarren abisua jaso eta droga atzematen aritzen zarete. Joseba Exposito, Ertzaintzaren Getxoko unitate burua. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratian hitz egiteagatik. Zuei gonpina benagatik. Ondo segi. Bai.